Hemen gaude salatzeko Israelek Palestinaren aurkako erasoekin aurrera jarraitzen ari duela. Azken egunetan Rafako sarraskiak argi erakutsi du hori. Eta salatzeko bereziki hori egiten duela mendebaldeko enpresa, gobernu eta agente ezberdinen erabateko kolaborazio eta konplizitatea duelako. Gobernu espainiarraren aurrean gaude. Gobernu espainiarrak bere horretan mantendu ditu Israelekiko harreman guztiak, maila guztietara, ekonomikoa, politikoa, armen salerosketan eta bar, eta gainera saiatzen da hau ezkutatzen mugimendu simbolikoekin, adibidez Palestinako estatuari berriki egin dion errekonozimenduarekin. Baita ere, esan nahi dugu, bi estatuen irtenbideak ez duela zilegiztatzen Palestinaren borroka, jartzen ditu parean alde batetik Israelgo estatu koloniala, apartheida eta garbiketa etnikoa, eta bestaldetik jartzen ditu baita ere maila berean erresistentzia palestinarra. Eta argi utzi nahi dugu batzuek erabiltzen duten armen erabilera dela genozio bat aurrera eramateko, eta besteena aldiz defentsarako edo askatasun nazionala lortzeko borroka bat. Guk uste dugu hemen aldarrikatu behar dena dela Palestina osoaren deskolonizazioa, eta honek suposatzen duena dela Israelgo egitura kolonialaren eta bere aparatu militar osoaren desegitea eta sionismoaren desagerpena. Eta hori esaten dugu horrek oso argi adierazten digulako hemen Euskal Herritik zeintzuk diren hartu beharreko posizioak, ez? Alde batetik esan dugun bezala Palestinaren erresistentziari babes osoa adieraztea. Zentzu horretan, nazioarteko zigora auzitegiak egin duen azkeneko epaia ere salatzen dugu. Epai honetan eskatzen da Israelgo bi ministroren eta Palestinar erresistentziako irukideren aurkako atxilotzea aginduak egon daitezela. Eta horre gatazka desitxuratu egiten du alde batetik, arazoa ez direlako norbanakoak, arazoa Israelen izaera kolonialista da. Eta gainera bestetik Palestinar erresistentzia kriminalizatzen du eta hori ezin dugu onartu. Eta gure bigarren eginkizuna hemen Euskal Herrian da Israel desnormalizatzea, Israel borrokatzea eta baita bere konplize guztiak ere boikota, desinbertsioak eta zigorrak exigitzea. Palestina askatu, Israel borrokatu. Gora Palestinar erresistentzia. Gora! Gora Palestina!